Eta bai, hasi ginen nola, eta konturatu ginen baita ere nola baita berreskuratu genitula elemento zar batzuk maketen garaitakoak, ze orduan adibidez erritmo aldaketa askoz gehiago egiten ditun, eta baita ere erritmo azkar gehiago zeuden. Eta azken disko hontan aurrekoakin konparauta adibidez terapiakin nik uste dut bi elementu horiek oso nabarmen ikuste diala, askoz aldaketa gehiago dagoela, incluso abestien barruan aldaketa asko daude, abesti berrian barruan egon daiteke ritmo azkarrenetik, ritmo astuneneraino, eta zentzu horretan oso askoz eroagoa edo irekiagoa da aurrekoa baino nire ustez. Hasiera batean ere ustez da garrantzitsuna inertziagatik ez jarraitzaren, lehen esate genuna, ez igual bukatzen duzu disko batekin egite duzun kontzertuak normalean, ez dakite urte tardi, 2 urte gehien jota, eta ja abesti berdina jotzia zaztezea aspertzen gu behintzat. Orduan, hor, inertziagatik jarraitzeko, egiten dugu, gelditu, eta ikusi haber zeateatzean, baina inoiz ez dugu behartu merkatuak agintzen digulako edo ez dakit zeinek disketxeak edo agintzen digulako gaurrengo urtean ja disko batea berde ez dugu inoiz olako presiorik izan, orduan oso libre izan gara zentzortan, orduan ateatzen genuen diskoa zerbait eskaintzeko geneukala sentitzen genunean. Batzutan hori sentitzeko behar izan dugu urtebete eta beste batzutan bost edo sei edo. Lehen esaten dizun, adin kontua izango gotean parranden arteko tartiak era handiagoak izatea adinakin da. Gauza batzuen arteko tartiak bai, osea, hori normala da. Gurien asketa bada, ez asko jarte duten metal bezala, baina nik uste dut iturri askotatik edaten deula. Eta antzematen da, hardcore asko dago musikan, punk rock asko ere bai, daude elementu asko nahaztuta. Gero metala bai, nabarmentzen da elementu batzuengatik, baina eta dantzatzeko modua ere gure musika bezalakoa da, oso librea, eta gaina gauza guzti hoien eragina egongo da, batzuk egiten dute salto estenatokitik, beste batzuk ukonduak sartu ondokoari, edo saltu egin, edo bueltak hasi, auskalo. Hombre, egia esan, badaude talde gaztiak metalaren inguruan eta gaina garai batean izatezian gehiago igual heavy klasikoren inguruan, baina gaur egun ere thrash eta death eta olako estiloa jorratzen dituzten zenbait talde badago bolada bat, hola pixkat, olako arrogei bat sortzen ari da Euskal Herrian. Zentzu horretan ondo, euskeraz, oain aipatzen zula, seguru asko, haietako askok ez dute egingo, edo mangoratzetela, asko dira bai erderaz, edo inglesez, edo hori egia da. Eta adibidez, lehenguan komentatzen nun baita lagun batekin, nahiz eta metalak bai izan eta trashak gaur egun, arroi bat edo talde batzuk izan bai gazteak eta bar, baina gu hasi genuen estiloa edo gure garaian nolabait nastekoa hardcore eta punk mundua metalarekin trashcorea edo nahi desun bezala deitu. Zentzu horretan, estilo horretan ez dia talde asko irten. Nahiko bakarrik gelditu geha zentzu horretan ikuste estilo aldetik, Euskal Herrian edo behintzat talde pixkat ezagunen artean. Eta batez ere guk egiten dugun nasketa horrekin, hardcore, metal, punk,
thrash, doom, incluso disko honetan esan digute, batzuk esate dute, ostia, sartu dituzu ja estilo gehiago dago, death metal ikutu batzuk, eta green no seke, eta doom no seke, eta bueno. Ja, gaina hirugarren kolaborazioa da egiten diguna Ferminek. Egin zigun lehenengo diskoan ja Basurdaren irrintziaren hitzak egin zizkigun, eta gero egin zigun baita ere abiadura handiko burmuinak. Eta hori izan da hirugarrena. Justu hor geunden konposatze fase hortan, eta esan nion, Fermin, kurritzen bazaizu zehose guretzako, eta egia esan itzian ezer egin, eta handi hilabete batzutara justu geundela ia sartzeko estudioan, eta abesti bakarra falta zitzaiola hitza, pasazidan hitz hori, eta harrigarria izan zen, hasi nintzen eta enkajatu nuen, esaldi bakarra aldatu behar izan nuen, baina gure musikakin, eta bai, hori izan zen bat, eta gero Jon Gerediaga, antzerkigile eta poeta bilbotarrarena, ibiltzen dela Ander Lipusekin eta arte drama eta hauekin obrak idazten, eta Lipusen bitartez ezagutu nun kasualidadez bere testo batzuk irakurri nituen, ekarri zizkialako Lipusek estudiora beste matxuraekin grabatzera etorri zan batian, da karambola batengatik irakurri nun han folio batian hitz hori, eta esan nun, jode, hau da guretzako, baino egokia, eta gaina kriston elegantea antzematen da tipuak badakila idazten gaina, ez ni bezala maila handia daka, eta ikaragarria da, eta galdetu genionea baimena emate zigun erabiltzeko kantu baterako, eta baietz, eta oso pozik egia esan gelitu da oso kantu berezia gaina abdikazio. Zentu pentsamenduak ez dut tokirik, ikuspegi zorrota, noratzen du jakin behar.
Leno esan dugu, gero eta tartea handiagoak uste ditugula, eta bueno, adinarena esan dugu erdi txantxetan, erdi egitan, baina egia da arrazoi bakarra noski ez dela, hori baita ere dela, distantzi pixka hartzea proiektutik. Batez ere nik uste dut inertzian erortzearen leheno esaten duna da, oso horreza dalako lerro bat jarraitzea eta erritmo bat ere markatzen dizuna ez zure sormenak baizik eta beste faktore batzuk. Orduan, horregatik gure kasuan ustearena gero eta tarte handiagoak batez ere izan da distantzia hori hartzeko eta baita ere horrek permititzen digu beste gure sormenaren beste adierazteko modu batzuk ere kaleratzeko modua, ez? Eta bueno, hori izan dugu beti eta ondo etortzen da baita ere freskatzeko eta nik neu behintzat, hasi nintzanetik behintzat bitaldetan jotzen iaia beharrezkoa ikusten dutelako baita ere, ez dakit nola biteko kompensazio hori, ez aspertzeko batekin, beste musika batzukin ere pixkat jolastea, ez? Eta bai, danok egin izan dugu beste zerbait, beloki ibili izan da azken urtetan Ernia taldearekin, oraindik behaiekin jotzen du, Dani eta Ibon daude The Brutal taldean, eta ni matxurakin ibili izan naiz. Komunikabidea aztutan eolako disko bat bukatzen danean elkarrizketak azten diala pixkat parte horretaz aztuta neon batez ere hain konzentratuta ibili naizelako beste guztiarekin. Ez, baino ondo etortzen da orain zuzenekoekin hastea batez ere esan dezun betxailan ere kasuan ibili naizelako hor eserita ordenadore batei begira orduak eta orduak sartzen disko hau bukatzeko. Eta hor ematen diozu buruari eta gorputzari gutxi eta eszenarioa da pixkat kontrakoa, aztu jadana eta astindu eman izerdia bota eta egurra, ez? Eta hori izaten dela terapia horatzen ez aurreko diskoakin ere, etorri zitzaidan primeran astearena kontzertuak ematen bai. Hostia, Operación Triunfo. Bueno, azpian zaretenak. Naten du, drogazabe xamarra zaretela, Bai, estan gure zera. Agian violentoak ere. Baita. Gu bezala. Hasi ginean, eta gero material asko zegoen VHS ezarretan, oso zaila zen, lana handia dana ikustea, aurkitzea, zezati zeuden oso kalidade txarrekoak dira danak. Daukate, askok ez dakit nola esan, testimonio bezala edo balore handia, baina kalidade aldetik oso txarra dira ez. Eta lan handia zen, eta eman zigun pixkat pereza esan dizuten bezala, eta ataskauta gelditu zen.